heldu dira. Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri. Hombre, baldiko, oi ba, zer, lan? Zeitzen da zuen, ba. Hemen, korrik azten dela eta gero torri naz, otxan dira arte mugitu bizikletan. Korrika gaur, azten dela. Bai, ez ala. Keba, bitu hau. Hau da korrikan testigua, hemendik hasiko da, Bai, baina martxoaren 30ean da, zu. hogeita mar. 20 egun aurreratu zara. Ba, bueno, 30 etorko gara, ezta? Ja, itema gozu zer. Hori da. Ba, bueno, bakizue, hemen hasten da korrika, otxandion, aurten, martxoako 30. Así que, Hemen denok gara. korrikara. Hatxoa gure kontortzionistak, bailazoak, eskapistak, euripean ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri igaroko gara.